Egunon, ni garazi naz, Igorrekoan hasta 17 urte dekodaz, eta Euskal Jantzatako talde batean daro bat txikitetik, Igorreko antzerki talde txiki batean be parte hartuten dut, eta Igorren dauen akrobazia eroan talde txiki baten be banau, eta goazenen egoteak amets bat egi bihurtute modukoa izingo zan itzako, aktore, abeslari, jantzari mundu horretan oso ondo ikusten az eta asko gustetan jata mundu hori, eta goazeneko pertsonaiatakoak gehien identifikatuten azena da Eli apurret, ze nibe apurret bere antzekoa naz eta holan antzeko ikusten naz, bere moduen. Eta gatibun paiaso abestien zatitzu eta abestuten noa, erakusteko zelan abestuten zeu sortze badakiten, eta hori. Paiaso bat zeinaz, buru bako pertsonaje bat, enazela oso normala dinoren, ta ez toste ardure, arraro samar bizina zela, ta inongo lotzarik ez dekotela, esan leizengo suposatze bat, euren lotzetan bizi direla. Ez dago dirurik barrie ordaintzekorik horregaitik, ez zaitut maitenik. Sufritzen badakitzuk ez ordea beraz, amateu argizek zen ibanoa.